Aurrez aurre ematea ezinezkoa egiten zaigunez guztiei Urnietako 4 baserri auto edo bailera bakoitzeko emakume bana aukeratu dugu guztien izenean omenaldi hau jaso ahal izateko. Eta 4 emakume hauek dira Pili Intxausti Lategi auzokoa, Maixabel Zetien Ozaran auzokoa, Lourdes Arozena Ergoien auzokoa eta Angela Garmendia Goiburu auzokoa. Beraz, beraiek izango dira gaurko protagonista nagusiak. Omenaldi ekimen honekin emakume nekazari eta abeltzainak mendeetan zehar belaunaldi egin duten lan izugarria saritu eta biztaratu nahi dugu. Emakumea orokorrean hartuta mendeetan zehar bizitza publikotikan kanpo ezkutuan egon bada, emakume baserritarren errealitatea esan dezakegu baserriko 4 pareten artetik ez dela inoiz atera. Bigarren plano batean egon dira. Edo zuek ikusi alduzue 4 hauetako bat zaldunbegin amaiketako egiten edo Guriako terrazan kafe hartzen. Baserriko gizonak bai. Haiek izan dira beti, Hernani edo Tolosako feria eta joan direnak, baina emakumeak etxeran gelditu dira bitartean. Baina ez etxean gelditu, etxean lanean aritu dira bitartean. Errekonozimenturik jasotzera ohituta ez dagoen kolektiboa da emakume baserritarrena, baina ez meritu faltagatik. Baserritarren lana gogorra bada, are gogorrago baita emakume baserritarrarena. Aldi berean, etxeko andre lanak, seme-alabak hazi eta ezi, baserriko hainbat lan egin, eta esnea eta barazkien salmentzat beraiek arduratu izan baitira beti. Urruzola, 1986 urte arte Urnietakoa zen eta geroztik Lasartekoa den Telleri baserrian jaio zen. Baina badira 25 urte, gutxi gora bera, Hernaniko mugan dagoen, Hernaniko mugatik gertu dagoen eta trenbidetik gara eta gertuago, Errotaburu baserrira ezkondu zela. Urteetan Hernanin ez ibili da esnea banatzen eta oraindikan ere baserriari bizirik eusten dio. Egin batean eta bere belaunaldiko gutxik egin duten moduan. Maixabel Zetien Iparragirre Ozaran auzoko Gurutzeta baserrian jaio zen eta orain ere bertan bizi da bere familiarekin. Badira 50 urte paseak Hernaniko udaletxeko arkupetara goizero zazpietarako joaten dela. Etxeko barazkiak saltzera. Bere amari lagunduz, Hernanira joaten hasi zirenean, baziran 20 postutik gora Hernaniko udaletxeko arkupetan. Azken urte hauetan ja bera bakarrik gelditzen da. Eta baserriaren gainbera adibide da, gutxitze hori, baina berakor jarraitzen du oraindik. Lourdes Arozena Aldalur Errezilgo Ibarguren baserrian jaio zen. Eta 19 urte zituela Urnietako Aiaflor baserrira etorri zen bere aizparen gana eta handikan lekuna ezkondu zen bertako semearekin. Urteetan Urnietan esnea saltzen ibili ondoren kaletarrentzako oso ezaguna da Lourdes. Bera baita askoarekin kalera jaisten jarraitzen duen Urnietar baserritar bakarra. Hore biltzen dira umeak bere inguruan argazkiak egiten eta Lourdes oso maitea dute umeak. Eta azkenik Angela Garmendia. Angela Garmendia Posontarri baserrian jaio zen, baina badira 60 urte paseak aier dira ezkondu zela. Gaurko omenduen artean adinez jasoena bera dugu. Ez dut uste azarretuko lanik, 84 urte ditula esaten badet. Hain sasoi hona eukita, ez, Angela? Familia ugari batekoa da bera eta familia ugari baten ama aldi berean, eta amona. Urteetan ibili izan da baita ere Hernanira esnea saltzen, bere zaldiarekin edo mandoarekin oinez joan etorria eginez.